Zuk badakizu niri zer gustatzen zaidan. Zuk badakizu niri zer gustatzen zaidan. Zuk badakizu niri zer gustatzen zaidan. Ama zu kalean, aita sopa gainan, semeak emoian, alabe izpiluan, ta geho bazkarian, denak kexaka hau dekau komeria. Batek lentejak nahi, besteak makarroiak, nire ensalada ez, por favor mesedez. Horrela ez dago ez jarraitzerik, gauzik errezena dena McDonald'sera. nik hamburgues handia nahi dut, eman mesedez. Ta erateko dagon Coca-Cola ikerraldoiena. Patatak nola ez deluxak izan daitezela. Eta postrerako izozkirik gozoena. Zuk badakizu niri zer gustatzen zaidan. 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 Nena lobilak harriko gera bai horrela. Niri bostaxola, hause bai dela bizitzeko Modurik onena eta egokiena. Dena jandela Guazen siesta botatara. Ta zurrunka egitera txerrian dien antzera. Handi honekin gustora Bizi naizela. Utzi ez zaidazue behingoz